San Anton eguna ospatzeko asmoarekin Bermeoko kankinka baratxistu taldea kalera irten da. Antzinan, arrantzaleak bizigua arrantzatzera joaten zirenean, txistulariek portutik agurtzen zituzten eta herrira bueltatzen zirenean berriro, txistuen doinuekin ere ematen zieten ongietorria. Oitura honi jarraituz, kankinka barako kideak lamerako handeko tabernan batu ziren eta jarraian portuzarara abiatu ziren txistu eta danbolinaren doinuen laguntzarekin. Bertan, txalupa batetik txistulariei bizigua jaurti eta abesti batzuk eskaini ondoren, lamerarantz abiatu ziren berriro.